Ama galdu nuen gaztean nintzelarik. Gertaera honek niri bi dolu eragin zizkidan. Lehenengoa, amaren heriotza ez onartzea izan zen. Eta horrek, sentipen eta emozio guztiak ezkutatzera eraman zidan. Sentimentu denak blokeatuz, mina ekidin nahi izan nuen. Urte batzutan barreneko sumendia lo mantentzea lortu banuen ere, egun batean dena lertu zen. Bigarren dolua iritsi zitzaidan. Bizigabeko emozio eta sentipen denak onartu, ulertu eta bizitzea tokatu zitzaidan. Bigarren dolu honek askatu egin ninduen. Amaren heriotzaz aske hitz egitean, barruan eraman zamadena arindu baitzen. Heriotza onartu dut. Mina eta tristura bizitzea eta askatzea ona dela onartu dut. Izan ere, dolua norberarena denarren, kanporatu eta elkarbanatutakoan, pozaren ataria gertuago sentitu dezakegu. Naomi Mendizabal naiz eta elkarrekin emango dugu gaurko urratsa. Utzi zure begiak isten lasai eta mantendu itxita saio guztian zehar. Sentitu zure ingurua. Zauden lekua. Egin barne ikusmira bat zauden lekuaren inguruan. Lau hormak, sabaia, lurra, zure gorputza, bertan etzanda edo eserita. Sentitu postura eroso batean zaudela. Egin behar dituzun mugimendu guztiak eroso egoteko. Zure lekua topatzeko. Oso garrantzitsua da eroso egotea. Erlaxatuta. Mugitzen baldin bazabiltza, saioan zehar lortu duzun erlaxazio egoera etengo duzu. Beraz, hartu denbora bat zure gorputza eroso eta lasai sentitzeko. Hasi zure arnasketari atentzioa eskaintzen. Begiratu. Sentitu zure gorputzak nola hartzen duen arnas. Begiratu zure arnasketa, zeruan hodeiak begiratzen dituzun modura. Hodeiak mugitzen doaz, eta zuk ezin duzu ezer egin hauen mugimendua aldatzeko. Ez saiatu arnasketa aldatzen edo kontrolatzen. Utzi zure gorputzak arnasa aske har dezan. Arnasa hartzen duzunean, lasaitasunez betetzen zara. Eta arnasa botatzen duzunean, tentsioak askatzen dituzu. Pentsamentu eta kezkak badoaz. Jarraian, jarri arreta zure sudurrean. Hasi sudurretik arnasa hartzen, eta askatu ahotik. Utzi haize dena ateratzen. Saiatu beste behin. Hartu arnasa sudurretik, eta askatu den dena ahotik. Sentitu nola ahoa eta matraila aske geratu diren. Azken saiakera bat. Kontzentratu, ahoa, ezpainak eta matraila aske sentitzen. Eta utzi ateratzen azken ahatsa. Jarraian, hartu eta bota arnasa sudurretik.
Egin arnasketa modu harmoniatsu eta lasai batean, isiltasunean. Hartu arnasa poliki eta joan askatzen pixkanaka sudurretik. Errepikatu prozedura hau behin eta berriz. Zure gorputza erlaxatzeko, jarri arreta gorputzeko atal nagusietan. Sentitu oinak, zangoak, aldakak, bizkar osoa, sabela, bularra, besoak, eskuak, eskutako hatz bakoitza, sorbaldak, lepoa, burua eta aurpegia, begiak, ahoa, kopeta. Sentitu zure gorputz osoa eta errepikatu beharrein bat aldiz errepaso osoa. Gorputz osoko errepasoa. Oinetatik burura eta burutik oinetara. Orain, zure arnasketak, zure gorputzak eta zuk zeuk bat egin duzue. Gorputzaren erritmoa mantxotuz, barne orekarako lehen pausu eman duzu. Mantendu adi eta jarraitu nire ahotsa. Imaginatu zure begi aurrean oian tropikal bat. Oianeko giroa umela da. Putzuak eta urmaelak daude edonon. Eta zu, inguru guztitara begira zaude. Oiana, lore eta zuaitz exotikoz osatua dago. Palmondoak, kokondoak, lianak. Hauen artetik oinez zabiltzala, zure alboan presentzia bat nabaritu duzu. Tximeleta bat da. Zure ondoan tximeleta bat dabilegan. Eta lasai sentiarazten zaitu. Oso lasai. Tximeleta ederra da. Kolore bizidun tximeleta da. Eta atsegin duzu. Tximeletaren presentzia ezaguna zaizu. Beti zure alboan izan den norbaiten esentzia baitu. Sentitu tximeleta zure inguruan. Tximeleta zure sorbalda gainean gelditu da. Eta zu hari begira gelditu zara. Harekin izan dituzun bizipen eta momentu guztiak gogora ekarri dizkizu. Eta pozik, sentiarazi zaitu. Oso pozik. Eskerrak emanez,
Sentipen hori tximeletari pasa diozu. Orain, tximeletak joateko baimena jaso du, eta pozik, egan, badoa. Tximeleta badoa. Tximeleta joan da. Eta zu, lasai gelditu zara. Aurrera jarraituko duzu. Oianean aurrera jarraituz, lurzoru aldatuz doa. Belar, osto, eta zurtoinak zapaltzetik, hondarra zapaltzera pasa zara. Bidexka bat sortu da zure aurrean. Oianaren babesa atzean utzi, eta hondartzaren mugagabetasunera atera zara. Hondar zuriko hondartza erraldoi batean zaude. Hondarra epela dago, eta zure oinak aurrera doaz bertan galduz. Hau, sentsazio atsegina da. Oso atsegina. Itsasoa bare dago. Eta zuari begira kokondo baten azpian eseri zara. Halako batean, trumoiotsak entzun dituzu urrunean. Zerua kolore txuriz estali da. Ekaitza dator. Euriaren ezetasuna airean usaindu daiteke. Baina zu, aterpean babestuta sentitzen zara. Halako batean, lehen tantak iritsi zaizkizu. Eskuak luzatu eta hauek ukitu nahi dituzu. Sentitu euritanta bakoitza zure eskuen artean. Euria gero eta indartsuago ari du. Ekaitza gainean da, eta besoak ateratzea erabaki duzu. Gorputza bustitzen hasi zaizu, eta zutitu eta kokondotik atera zara. Euria gainean sentitu dezakezu, kortina bat izango balitz bezala. Eta aske sentitu zara. Oso aske. Ahoa zabaldu eta euriaren zaporea sentitu duzu ezpainetan. Freskagarria da. Eztarritik barrena, gorputza barrutik bustiz eta askatuz sentitzen duzu. Euriak blai utzi zaitu, bai barrutik zein kanpotik, eta sentsazio atsegina da. Oso atsegina. Sentitu, burutik bera irristatzen den tanta bakoitzak, zure kezka, aurre iritzi eta pentsamentuak nola eramaten dituen berarekin batera.
Bizik sentsazio hau behar bezain beste. Gorputz eta burua guztiz garbituta sentitu arte. Ekaitza gogorra izan da. Baina pasada. Eta zu, bizi berrituta utzi zaitu. Naomi Mendizabal naiz eta hau Urratsa da. Ulu Mediak EITB podcastentzat ekoitzitako saioa. Astero urrats bat emango dugu elkarrekin. Urrats bat bizi gaitu enpresa albo batera uzteko. Urrats bat gure barrenera. Gustatu baldin bazaizu arpidetu zure audio plataforman. Edo jarraitu gaitzazu Twitter eta Instagramen. Hurrengora arte, zainduzu eta zure ingurukoak. Ei, entzun hori. Ulu Media.